nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Azoka telebistako platoa jendez bete zaigu oraingo honetan, iparraldetik etorri diren polikeleke, txarangakoak daude bertan. Inaute Zaldunbide, aurkeztu iguzu, nortzuk zarete zuek? Bago gira iparraldeko lagun talde bat, Lapurdi eta Basena Marrokoak. Bildu girenak pixka bat dantza talde batean eta gero lagunen lagunak eta ez ginen denak ezagutzen. Eta azkenean sortu dugu talde handi hori. Eta astebururo ibiltzen gira eskuin ezker, musikan eta dantzan eta... Eta ondo pasatzen ikusten den moduan, Biziki ondo pasatzen dugu, kantuz eta irriz eta dena egiten dugu. Ze musika joko duzu hemen? Denetarik jotzen dugu, kumbia pixka bat, gehiena euskal registroan eta giroa zertzen duen musika eta dantza pixka bat egiten dugu, halden bezala. Entzun daigun, nola joatzen duzuen, eta ikus daigun, nola egiten duzuen dantza. Animo! Animo!
Iparraldeko Faku Zerba.